Kaixo, Gabi Berasategi naiz, ornitolanekoa, biologoa, eta, bueno, egin behar duguna da pixkat irakasleei zuzenduta, pixkat tresna edo erraminta bat landarediaren identifikazioaren inguruan. Bada mundu konplexua eta gure nahia da pixkat, zuenganatzea, pixkat gero ikasleei haientzat, pixkat, ingurumen, inguruan, pixkat, ardatz bat jarraitzeko edota, haiekin pixkat landu ahal izateko. Gero presentazio hau, presentazioarekin eta material guztiarekin eskuragai izango duzue Manko Edukaren web orrian. Hementxe, hasten gara pixkat landarediaren identifikazioaren presentazioan. Esatez, esan bezala, mundu pixkat konplexua da hasieran, baina denek badakigu zeintzuk diren loreak, zuhaitzak, zuhaixkak eta abar. Saiatuko gara pixkat ikusten mundu hau, ze ezaugarriak dituzten, gero zuek kapazak izateko ikasleekin, identifikazio hori iNaturalist igotzen, eta egiten hor, pixkat gero agian espertuekin edo adituen identifikazioa. Hemen ikusten dugun bezala, landareen erreinuan, briofitoak eta hepatikoak bereiztu ditzakegu, pteridofitoak, gimnospermoak, angiospermoak eta fanerogamoen taldekatzea dugu ere. Adibidez, tamaina, habitata, hostoak eta besteak. Eta haien identifikazioaren, pixkat, teknologia berriak eta zeintzuk erabili behar ditugun guk, gero, kapazak izateko, ez? Landareen erreinuan, bereiztu ditzakegu, oro har edo orokorrean, adibidez, ugalketak sexuala eta asexuala izan dezaketen, izakien artean. Bai? Gehienak autotrofoak dira eta fotosintesia egiten dute. Animaliek ez bezala, beste ezaugarri batzuen artean mugikortasun eza, adierazi dezakegu. Orduan, alde honetatik, beti gai izango gara, informazioa bilatzeko, izaki edo landare hori dagoen lekuan, bueltatzeko, bai agian bibliografia berriarekin edota argazki bat, errez atera ahal izateko, ez? Haiek bereizteko, adibidez, ura eta elikagaiaren garraiorako, espezializatutako hodiak dituzten ala ez, bi mundu ezberdin artean, bereiztu ditzakegu. Hodi horiek dituztenak, baskularrak izango dira, eta ez dituztenak, adibidez, ez baskularrak. Izenak esaten duen bezala. Baskula edo hoditxo horiek zeintzuk dira? Xilema eta floema hain zuzen ere. Sustraiak, enborra eta hostoak bezalako egiturak ongi definituak dituzte gainera. No? Begi bistaz ikusi ditzakegu eta haien formen edo koloreen arabera, espezieraino askotan heldu gaitezke edo, igual generoraino. Adibidez ere, haziak dituzten ala ez, fijatu behar gara eta, izatez edo ez izatez, bai pteridofitoen eta fanerogamoen artean bereiztu ditzakegu. Eta azkenik, fruituak dituzten ala ez, bai? Fruituak ez baditugu, gimnospermoak edo koniferak izango dira. Eta fruituak edo haziak izanda, izango dira, angiospermoak. Horien artean ere, hazten direnean fruitu edo hazi horiek, bi kotiledoi. dituzten ikusi dezakegu, adibidez pagoaren kasuan, edo kotiledoi bakarrekoek adibidez pagaria. Ez vaskularren inguruan, adibidez, haien ezaugarri nagusiak zeintzu dira? Ez dutela lorerik, ez dutela hazirik, eta hori begi bistaz edonor, ikus ditzakegu, eta haien ugalketa modua esporen bitartez da. Talde nagusiak badira briofitoak, goroldioak esatez, eta hepatikoak, adibidez algak, bai. Hola ikusita pixkat, zer daukagu? Adibidez, landare txikitxoekin, edo briofitoekin eta hepatikoekin, hau da, landare ez vaskularrekin, hasiko gara pixkat begi bistaz, ikasten edo zuei aurkezten. Zeintzuk dira briofito eta hepatikoen ezaugarri nagusiak? Adibidez, askotan txikiak direla. Askotan ez dutela sustrairik ere eta ez hostorik edo, lupaz ikusi behar duela. Gune hezeetan edo urtsuetan agertzen dira normalean, hezetasuna bilatzen dute eta behar dute, eta ez dute elikagaiak eta ura garraiatzeko hodi espezifikorik, lehen esan duguna, ez? Ez vaskularra dira eta hoditxo horiek xilema eta floemarik ez daukate. Adibidez, hemen ditugu espezie batzuk, Nafarroan aurki ditzakegunak. Askotan goroldioak eta algak izaten direnak. Hoxe, izango litzateke, espezierik pixkat sinpleena edo, talde sinpleena, hobe esanda. Hegazti, landare, barkatu, vaskularren artean, adibidez, hiru talde nagusiak aurkitzen ditugu. Pteridofitoak, iratzeak direnak, gimnospermak eta angiospermak. Pteridofitoen artean, esan bezala iratzeak direnak, esporen bitartez ugaltzen dira eta ez dute hazirik, ez dute fruiturik. Oso talde zabala da, espezie askorekin, 13.000 inguruan munduan, aurki ditzakegunak, batez ere, esan bezala, leku hezetasun handiko lekuetan. Sustrai eta enbor eta hosto egitura daukate, nahiz eta askotan garatu gabeak izan da. Txikiak, eta esan bezala, talde ezagunenak iratzeak izaten dira. Hementxe adibide batzuk, gure naturan, aurkitzeko aukera dugunak. Hementxe adibidez ikus dezakegu haien ugalketa modua, haien esporak. Mendian zaudetenean edo ekosistema batean, bueltatxo bat ematen ari zaretenean, buelta ematen badiozue, iratze baten, hostoei, hementxe egitura laranja hauek ikusteko aukera edo gorrizta hauek ikusteko aukera izango duzue. Horixe dira haien, esporak, bai? Horixe dira esporen gordelekuak. Buelta eman eta hantxe ikusten dira. Fija zaitezte oso ezberdinak direla. Batzuk hosto txikiak dituztena eta beste batzuk oso handiak dira. Adibidez, hemen behekaldean ikusten ditugunak, Pteridium aquilinum, Nafarroaren eta Iruñerriaren, iparraldeko ekosistemetan aurkitzen dira. Askotan, gure abeltzainek erabili izan dituzte moztu, adibidez, Baztanaldeko edo Ultzamaldeko, bailaretan, pixkat, zuhaitzen edo basoen eta soroen arteko lekuetan, edo ja ez erabiliak diran, soro horietan iratze hauek ateratzen dira eta askotan erabili izan dira, gure etxabereen, oheak egiteko. Eta askotan pilatutak ikusteko eta lehor bildutak ikusteko aukera izango duzue. Bueno, beste talde bat, zeintzuk dira? Ba, gimnospermoak. Hauek orotara zeintzuk dira? Ba, koniferak, alegia. Haien ezaugarriak zeintzuk izango lirateke? Ba, hazien bitartez ugaltzen direla, ez dutela fruiturik ateratzen, fruitua, kasu hontan ulertu behar dugu, pixkat ez duela inguruan horrelako egitura, adibidez, jaki bezala lortzeko, no? Hazia biluzik ateratzen dela. Sarritan, hosto ez ez direla erortzen eta ez erorkorrak, ez zitzaidan ateratzen, dira eta urtean zehar, itxura berdina dutela. Lore hauei, hosto hauei, hobe esan da, azikula deitzen diegu. Sustrai, enbor eta hosto egiturak dituzte, Nahiz eta, oso egitura, ohikoak izanak, Eta talderik, ezagunena koniferoak dira, adibidez, pinuak esatez, ez? Pinaburuak, hor pinaburuen barruan haziak aurkitzen dira, eta, zuzenean erori egiten dira lurrera. Eta lurretikan ikusteko aukera daukagu, eta, pinudi edo konifera horren, pixkat, adierazteko, lekua da, edo pinaburuak ikusten ditugun lekuetan, ez? Pixkat beti, pinudien barruan gaudela. Zeintzuk dira adibidez Nafarroan aurki ditzakegun espezie batzuk, koniferoen munduan? Adibidez, Nafarroaren, Iruñerritik eta hortik gora, iparralderuntz, pinu gorriak edo pinu silvestris, espezie, nahiko zabala da. Leku, altuer, bai, ia 2000 metrotik gorako ekosistemetan edo ekosistema alpinoan pinu beltza aurki dezakegu, eta, beste konifera mota bat, adibidez Iratin aurki dezakeguna, izeia da, ez? Kasu honetan, abiesa da. Pixkat, propietatez hitz egiten, esan dezakegu hoixe, ez dira, koniferoen hostoak, ez direla hostoak azikulak baizik, eta ez direla erortzen ia-ia espezie guztietan. Bueno, talderik pixkat, zabalenetarikoa, zeintzuk dira? Angiospermoak. Izatez, edonor edo botanikaren munduan hasten garenean, orokorrean ezagutzen dugun mundua. Loretxoak edo landare txikien mundua alegia. Zeintzuk dira haren ezaugarriak? Adibidez, hazien bitartez ugaltzen direla, Bai babestuak izaten dituztenak, eta askotan, jakiak edo elikagaia direla, beste izaki batzuentzat. Nola jaiotzen dira, hazi horiek? Lehendabiziko loreak ateratzen direnean, hori oso importantea da identifikaziorako ze, baditugu, no? Kotiledoi bakarreko, familiak, kotiledoi izango litzateke, haziaren, pixkat, hazkundea hasten den momentuan, ateratzen duen lehendabiziko hostoa. Eta bi kotiledoiak dituztenak. Hola, justo hazitik ateratzen direnean, hosto bat edo bi, edo kotiledoi bat edo bi, hori da pixkat ardatza gero, familiak bereiztu ahal izateko, bai? Askotan lore deigarriak dituzte, koloretakoak eta forma eta itxura ezberdinetakoak. Sustrai, enbor eta hosto egitura dituzte, Beti, hiru alde horiek askotan, sustraiak lurrazpian, enborrak, pixkat, bi mundu horietan. bereizten den zurtoina edo egitura, eta azkenik hosto egitura dituzte, fotosintesia egiteko hain zuzen ere. Hazia fruitu batez babestu egiten dute. Adibidez, hemen eskeman ikusten dugun bezala, sagarraren kasuan haziak barruan daude eta fruitu horrek babesten du. Eta askotan, fruitu horrek bada, beste izakiengan, pixkat opari ba bezala, jaten dute eta lortzen dute, pixkat ugalketa estrategia hori. Nola? Edozein izakik jaten duenean fruitu hori, gero deposizio bat edo gorozki baten bidez botako du, urruneko beste leku batean, eta horrela lortuko dute haien geneak, haien seme-alaben, pixkat sakabanaketa. Mota askotako tamainak aurki ditzakegu, eta talde esan bezala oso oso anitza zabala da. Hemen gero izango duzue, baina bereizten dira azala, mamia, hazia berez, eta bihotza edo endokarpioa. Bai? Pedunkuloa izango litzateke, fruitua eta adarren artean dagoen egitura hain zuzen ere. Esan bezala, dakaten egitura berezi bat zein da? Bada, loreak dituztela. Eta askotan, landaredia bereizteko, landare hauek eta botanikaren arloan, loreetan fijatu beharra daukagu. Zergatik? Barruan dauden egitura horiek bereizten dituzte askotan espezie batzuk edo besteak. Hasteko, itxura, forma, tamainarekin, aski daukagu. Baina gero mundu honetan sartzen baldin bagara, pixkat egitura horiek, ikusteko, haien luzerak, haien zenbakiak eta itxurak, importanteak dira, bai espezieak eta subespezieak, bereiztu ahal izateko. Hemen dituzue eskuragai gero ere, zuek, eskemak egiteko eta, edonor jakin dezan, ze nolako egitura. Baina adibidez, korola izango litzateke, petaloei eta, pixkat, koroa forma duen egitura edo lorearen, itxura. Hemendikan lore, sexualak edo esatez, egitura sexualak adibidez, eta nola baden, obarioa, estiloa eta estigma non polen hori, pixkat bildu dezaketen, bai intsektuen bidez edo haizearen bidez, ze ugalketa ezberdinak aurki ditzakegu naturan, bai. Adibidez, mundu honetan aurki ditzakegun zenbait espezie hemen Iruñerrian eta Nafarroan, izango lirateke adibidez, makalak, ibaietan aurki ditzakegunak askotan, Orkideak ere, pixkat, lore horretan, aztertuz jakin dezakegula pixkat ze espezie eta ze subespezie, diren, eta jakin dezazuen, babesturik daudela, eta bakarrik, ikusteko aukera daukagula, ez, hartzeko aukera. Ze oso oso gutxi daude eta oso, leku berezietan ateratzen dira bakarrik. Beste adibide bat, izango litzateke mitxoleta, eta, gure mendietan aurki dezakegun, gorostia ere, haren fruitu gorri-gorriak, pixkat, oso adierazgarriak direnak, eta askotan, toksikoak ere. Gure nahia, presentazio honekin bada pixkat, orokorrean, zuenganatzea pixkat, ezagutzeko, tresna hauek. Nola egin dezakegu? Batez ere, biologoek egiten duguna, zer da? Aztertu eta apuntatu. Gure deskribapenak eta beti oso importantea da edo, zuentzat, deskribapen edo marrazki batzuk egitea,. Baina azken aldi hontan, iNaturalist aplikazioa oso mesedegarria den aukera ematen digu. Nola? Ba, argazki bat ateratzea, web orrira edo internetera edo hodeira igotzea, eta partekatu argazki hori, bai adibidez loreen argazkiak edota fruituen argazkiak, eta zenbait adituk, esango dizuete, ze espeziea edo generoa edo ze bide jarraitu behar duzun gero, espezie horren identifikaziora hurbiltzeko. Bai? Orokorrean esan dezakegu, landarediaren munduan, tamaina oso oso garrantzitsua dela. Hori izango litzateke gure lehendabiziko ekintza. Edo hori izan daiteke ardatz garrantzitsu bat. Bai? Zuhaitzak, zuhaixkak eta belarkak edo, lore txikitxoak, haien tamainaren bitartez, sailkatu ditzakegu. Orokorrean esan dezakegu zer? Ba, zuhaitzak tamaina handikoak direla, igual 10 metrotik gorakoak, zurezko zurtoina dutela, eta, ubide edo txutxu horiek, xilema eta floema horren atzetikan pasatzen direla, hazkunde geldokoak direla, adibidez txikitan, landatzen dugun zuhaitz bat apurka-apurka, hazi egingo da, eta horren inguruan, pixkat, esperimentu hori edo denbora pasa hori, ikus dezakegu, ez? Ze bizitza luzea daukate batzuk, ehundaka urte dituztenak, eta pixkat gizakion, istorioa ere haren lekuko dira. Zuhaixkak edota sastrakak, esan genezake tamaina ertainekoa direla, igual 8-10 metrotaraino heldu daitezkeela, ale, helduenak edo handienak, zurezko enborra daukate ere, Altuera eta tamaina txikiagoak dira zuhaitzekin konparatuta. Eta belarkak zurtoina malgua eta biguna dakate, askotan berdea edo gutxienez malgua. Txikiak izaten ohi dira eta askotan, bizitza laburrekoak dira. Ba, igual urte bat edo bi urtez, bizitzeko aukera izaten dute gehienetan. Beste gauza garrantzitsua da non aurkitzen ditugu. Hasieran esan dugun bezala, non daude kokatuta. Landareak ezin dira mugitu. Hasieran, espora edota hazia bere lekuan dago, baina haizea edo beste izaki baten bitartez mugi daiteke. Baina ja sustraiak botatzen dituen lekua izango da, are bizi guztian zehar egongo den lekuan. Horretarako, habitata sekulako garrantzia dauka. Berak behar dituen, egoera fisikoak, lortzen baditu, haziko da. Bestela, hazi hori hil egingo da. Inguru hortan, adibidez, garrantzi handia dauka biogeografiak. Ze nolako egoera klimatikoak, zoruak eta abar, eta ze, gai organikoak dauden lurrean. Adibidez, aldez aurretik landare baten beharrizanak badin badakizkigu, joan gaitezke haren bila leku zuzen batera. Horren inguruan, seguraski, pista gehiago izango ditugu justo lekuan, ez? Esatez, argazkian ikus dezakegun lesketan, Beti ureztatutako zonaldeak behar dituzte, garatzeko. Beste eremu batzuetan adibidez, Pinu beltzak bakarrik aurkituko ditugu oso leku, zoru ia gabeko eta klima hotz eta euritsuetan, hor, gai da garatzeko. Adibidez, haltzak lurzoru azidoak nahiago ditu eta askotan aurkitzen ditugu, ibai ertzeko basoetan, lehendabiziko lerroetan. Pagoak aldiz, haizearen hezetasuna beharrezkoa dute askotan, behe-lainoa dagoen lekuetan garatzen da espezie hau. Beti bezala naturan salbuespenak agertzen dira, baina askotan pistak ematen dizkigute eta pixkat ja jorratzen garen heinean, pixkat joaten gara ja leku ezagun batzuetara, hor dakizkigun espezieak agertzen direlako. Zein izango litzateke adibide, esanguratsu bat? Adibidez, ibai ertzeko basoetan, landaredia askotan, nola bereizten dira? Beti modu berdin batean. Adibidez, ibai ertzeko basoetan, nola banatuko dira zuhaitz horiek? Ura eta eguzkiaren arabera. Askotan, ibai ertzeko, lehendabiziko lerroetan sahatxak aurkitzen ditugu, gero, sahatsei adibidez ikaragarri gustatzen zaie, sustraiak iaia urazpian sartzea, Eta hezetasun bai iaia totala edo ehunekoa behar dute. Bigarren lerroan aurkituko genituzke haltzak, hirugarren leku batean makalak, ja hezetasun gutxiagoarekin, eta zutabe itxura edo altuera nabarmenarekin. Eta ja pixkat, lehorte, edo lehorragoak diran beste, geruza edo ibaietatik urrunago dauden beste eremu batzuetan, lizarrak eta zumarrak aurkituko ditugu. Pentsa ezazue agian, eurite gogor bat egon dela eta ibaiak, eraman dituela zuhaitz desente, beti, geruz hauetan edo eremu hauetan agertuko dira espezie, guztiak berriz ere. Naturak eta biogeografia eta mikroekosistemako, egoera batzuekin izaki hauek, landare guztiak, ordenatzen dira eta aurrera ateratzen dira, bai? Askotan, landare munduan zer da esanguratsuena? Hostoen morfologia. Askotan banatu ditzakegu eta izen mordoa dakate, hosto hauen forma edo itxura. Pista asko ematen dizkigute espezie baten identifikazioan espezieraino heltzeko. Batzuetan hostoekin ezin dugu, ze agian, haien, biziraupeneko estrategian, hostoak erorkorrak diren espezietan, neguan larri gabiltza eta bakarrik, zurtoina edo enborraren itxura edo leuntasuna, badugu edo adarren forma izatez edo biogeografia edo ekosistemaren arabera. Loreak askotan bakarrik udaberrian aurkitzen ditugu eta fruituak gehienetan udazkenean. Baina, adibidez, udaberria da, pixkat, lore eta loreen ikerlarien, urtaro, pixkat aberatsena, ez? Edo botanikan, egoteko, jorratzeko urtarorik hoberena. Adibidez, Hemen daukagu elorri txuria, pixkat otsailaren eta martxoaren hasieran, pixkat loreak botatzen dituen momentua dena. Askotan, loretxo horietan fijatu behar dugu, bi espezie hurbileko, elor txuria edota genero berdineko familietan, bereiztu ahal izateko. Generalean, generoraino edo espezieraino heldu gaitezke, adibidez, hostoen eta loreen itxurarekin, baina askotan, lupa behar dugu edo gelditu behar gara eta ja ikerketa, bereziago bat egitea. Baina hori egiten da, orduak sartzen eta fijatzen. Hasieran beti, talde orokorretik, partikularreraino joateko, pixka bat apurka apurka eta denbora oso mundu berezi eta polita da. Esan bezala, hostoen inguruan, oso importantea da haren forma, eta forma horiek izen berezia dituzte. Bihotzaren forma, haren ertzeak lobulatuak izan da, haritzak bezala, lantzeolatuta edo, lantza baten puntaren itxurakoa, zirkularra, bai? Edo konposatua edo sinpleak izan daitezke ere, bai? Hosto bat izan daiteke edo forma sinple batekin edo forma konposatuan. Adibidez, gaztainondoan, hemen eskubiko aldean ikus dezakegu. Eratzaren arabera, bai? Zerraduna, arraildua, lobatua, beste espezie ezberdinak ditugu, eta haren ertzaren arabera ikusteko aukera dugu, eta bereizteko aukera ere. Eta esan bezala, hostorik ez badago, zer egiten dugu? Hostoa botata izan da, agian bulboa edo sustraia izan daiteke, bai? Edo agian, zer gertatu da? Negua ezin dutela pasatu, ez lorerik eta ez hostorik gabe, eta igual bakarrik hazia utzi dute hurrengo udaberrirako batzuetan. Ikusgai dira eta beste batzuk, lurrazpian pasatzen dute, negu horretan. Orduan, urteko sasoiaren arabera, beste aldagai edo beste ezaugarri batzuetan fijatu beharko gara. Enporrak, kolorea, forma, ehundura, lehuntasunaren arabera, eta esan bezala, habitata ere oso lagungarri izango dugu. Kokalekua, ura, orientazioa, klima, bai, zorua, importantea da. Eta esan bezala, orain arte, bibliografia geneukan, pixkat, eta beste ikerlari batzuekin, hitz egiteko aukera, noizean behinekoa izaten zen. Orain aldiz, teknologia berriekin, iNaturalist, PlantNet edo Arbolab diren aplikazioetan, argazki bat atera dezakegu eta horren bitartez, interneten bitartez, publizitatu dezakegu argazki hori eta badaude edo baditugu eskuragai, mundu osoko ikerlari, asko, non haien ikuspuntua edo haien jakintasuna, gure mugikorraren, ondoan, dugula. Eta sekulako abiadurarekin, erantzuten digute, gure argazkietara. Nik uste, pena merezi duela eta adibidez, udaberrian, lore ezberdin edota gero udazkeneko fruituekin eta pixkat, gure mendietako pasiotxoetan ikus ditzakegun zenbait espezie, argazki bat, atera eta pixkat, U T M-a edo haren, posizio geografikoa hartzea eta, oso denbora laburrean aukera izango dugu, jakiteko ze espeziea den eta, beti. Nik uste oso aberasgarria dela, ba, edonorentzat, erraminta hau izatea. Espero dut presentazioa gustatu izana. Eskuragai duzue, edozein kontsulta egiteko eta mila esker arretagatik. Espero dut erabilgarria izatea. Mila esker, aio!